Euskal Herriko Mundu Martxa da Euskal Herrisen dagoen plataforma bat, bertan sindikatuko emakume, talde feministako kide ezberdinek eta eragile ezberdinetako emakumeek biltzen gara, eta guretzako gure ildo estrategikoak batez bedire, Euskal Herriko emakumeen kontrako indarkeria matxistan aurkako protokoloa lantzie, lurraldetasuna eta feminismoa, bizitzak erdigunean jartzeko agenda partekatu bat, elikadura burujabetza, horren inguruko gaizek lantzen doguz, eta guretzako importantea da bai, nazioarte mailan dekoguzen aliantzak euntzea feminismo internazionalista batetik. Guretzako urtarrilako 30ko greba orokorra garrantzitsua da, azken finean daroguz mugimendu feministan 2 urte greba feminista baten antolaketan bebai parte hartzen, eta guretzako logikoa da, lan pentsio bizitza duinak aldarrikatzen da bezene greba baten, mugimendu feministak parte hartu bier dau, gure esperientzia, gure hausnarketa eta eragin feminista bat bertan sustatzeko. Beraz, Euskal Herriko Mundu Martxatik deia egiten dugu greban parte hartzera eta eragitera feminismotik.